pota agarra en verde el leuna eta egun urte uste gutxio gakana berde laipamera. Bueno, ba, urte jaiba ja errotuta daun errixan, urte jende asko esagutzen doana, eta jai horren inguruan, ba, lagundu duguna baitxare, alde batetik bere hasierako asmoan, arraina bera esagutzen ematia arrantzale harri baten, eta aldi berian, mutriku, neurri baten, kokatzia baitxare, ba, Euskal Herri mailan, zaire. Nahiz eta guretzako oso herri politxate edarra da, ba, oso ez ezaguna izan da, eta bainik neurri baten segitzen dut zaten, zoritxarre guretzako. Horren inguruan, ba, lehenengo bentzat, bai, nik uste urte ematen dela, eta urtean eman biharko da, eskerra, eman biharko zakoela eskerrak, borondatez, urtez urte, borondatez, arrainak arbitzen, estatzen, zerbitzen, eta beste hainbat lan desberdinak, egin dituenak, eta egiten jarraitzen dituenak. Ez, eta borondate lan hori ikuste ordein ezin da. Orduan, bai ezer eman gula galdetik handi, egitxe erdi guztien da. Ez, egia zi. Eta, bueno, aurten egin dutxako, aukerak etorri itxiare, aukerak etorri itxako momentuan, ba, autagai desberdinak egon dira, bai gine, iru lau, egon dira, lau, bo. Eta bako baten, ba, agertu zaku, ustekabeko bat, hasiera baten, azkenekotan etorri zen. Eta baloratzeko momentuan, ba, aldekua, kontrakua, eta baloratu da, ba, aurten, nik uste, gure gogua mentzat, erretxarron mutriparron goguan mentzat, agerixan gehiatu dana, eta urte askoan gehiatuko dana. Eta da, telesaia, esamak entzen telesaia, ba, mutriku, lehen planuan ikintzen digu, telesaia hori, ba, mutrikure kartzeko, aukeria, primerako aukeria eman digu. Eta da, inigo. Zikus egin duen, momentu egokixen izan zekela, oantxe puri-puri izan telebiztan bat ari dialako, eta pentsatu egin duen, aukera unen izan zekela, behar inaugurri baten, ba, irudi hori emateko, eta eskertzeko aldo. Orduan, aurten gua, inigo lezertu izango da, gure, aipamena jasoko da. Ekin batea, oain arte, mutriko egin izateko, jokatzeko, izan deuk esen bat, geoparkia. Ezken bateu salto inetela, baina geoparkia bau dugu bizkak, jokatzen, jai, geoparkia zide ezagutzen. Baina geoparkia mutriku bainik handa irutako bat. Baina, kasunetan, laguntzen diguna da, mutriku bea titular nagusisakin agertzeko, ez? Ni telesaia egizateko, bi bidean ematen dut telebiztan, bizak ikusten zut. Bi, ikusten zut, replikatuta, ez da, audientziak ikurtzeko, ez da, izan, baina, bi bidean ikusten zut. Eta egizateko planuak ikusten zut, bakoitzean, gero eta politxurik. Orduan, aukera ezin hori edo, eta proiektu nire hori, eta horri, neukre hondi bat ez, inigo ipai, ezkara gamin atzoko. Tenior, aipamenako aukeratu izan zanean, telefonor ditu nire handela amar bat egun. Madre entzan, esan ziren, ez da egin merezi eten, ez da egin merezi eten, ni baino gehiago gango ia segurasuko, baina ilusio etxetik. Etxin dit, bilide ilusioa, bikoitzuta, batetik gara, neri bat nire zuelako, eta aipamen beha, nire amuna bere demoran jaso zolako, bentera bezala, aipamen emantzi zuela. Eta horre bai, utzei txela benetan. Eta esan zen, ilusioa, beste izi ben ilusioan dizuetzen dut. Bai, abez nigo, edo orduan, bai horiek guztak utzaten, orduan, horren aurrian, ba, egizateko ez da gara, iso esateko. Uste, ja, esan beharreko esan ditut, ilusioa zut hartuko gara, behak ala esan zen betzat, eta nahi eta Oskarra izan ez, mutriku maileko izan izan, ikuste, segurazko Oskarra baino ilusio goizan duzula. Bueno, urratu momentu batean. Tranquila bala gaina arte, baina, mona andatzen bila jesutu, baina, euskan jesutu. Ba, ezatezu Oskarrak eta Oiak eta, bueno, baina eixa zan norpean etxien ematen dianak Sarixak beriria satisfazioen zua. Eta gehiago zan horizut, azkenean Sarixak marketing utzari ez dure eixetako gari xo, baina kasultan sentimento du Sarixak. Azken maten, euskara erroi eta nena organizatzea, gehiago gure burrek gora gotatzeko ez. Baina herri baten izenean jasotzeak, benetan asko emozionatzea. Ba, barak izu telebista munduan audientziak eta olako dakin neurtzen da gure exitua, ofrakazua, azken batean zenbaki bat izaten da, zenbaki xa gozortzak izan dira. Eta niretzat azken batean, amengo exitua baden marakau, izan audintzatu ondo gara, exitua baden marakau da,
Mutrikune kalian jendeak esatitzen nia, mutrik ikusi ez dezkabetxeak, mutrik ikusi edo politxeak, zelako ondo pasatzen duzi ikusitza, ez? Tanik uste azken baten baitxe gala, mutrik horren karakterra nortu nolak, oso zela erretu egatzea. Sortu ginen nian eskamak entzen, eskabetxerak zaken izen da, eskabetxera moden izen dut gure. Sortu ginen nian, egizan izaten asko postau, jefia e... Jefia Madre genuara, Getafekuara, ez dago euskal kulturiak inzitzen ikusirik. Baina konta honi honien zein historietxan nahi noen kontau, zeitxuan konbentzitzu nion. Eta gero ETV eraman ginen nion ere, oso erraz konbentzitzu nion. Gula bat, oserie bat martxan azten denean, gauza asko negozio binarria, negozio binarria biluak, ez? Batzat esatzen dira, aktoriak negoziatzea, bueno, mila kondizio, eta negozio hau estan bakan gara, atzo nire kontatzen nion nire ditzen, negozio hau estan bakan gara mutrikun nion. Zaten dixo, mutrikun ez da etxe, morrezke maten geuri historia izan abon kontatzen, eta oa men, oa esan etxe. Eta bide bat esan pribatxo bat, azken rege batego, ez nire izenian bakarrik, baizik, ETV izenian, la kompetentzia nik lan etxaten produktuarien izenian, kabi mila, ko produktuarien izenian, ze mutriko gudara, keman dugu munduko enraztasun dana, ipin dugu gure dispozizioa altzan dana, eta bestalde baitxere, erriko jendea iman nahi, nionezken rak, ze... Nire lankideak etortzen zianian ona, esaten zegoen behar di, jo, ez da honri politxan edazu. Nire aktoriak eta arroz, danak enamorauta, karmele. Ze azken baten, mundu danak lagundu digu, eose momentutan, eose eskauta laguntzeko, etorri egin esku bat eman du, eose izan badak. Horda maizkarri eman egin zuen, amentzazuen dan hori, eta horrek dien mitxak ez zen rio zuen, eman dizuen laguntza itxik, eta gero hori itxik ez. Azken baten, mutrikunak tasuna, zelako arreutasuna batez ere enritxanetan konportamentua jendia enamoradoren dut. Eta maitzeko pixka da, demora balea hori joatan buan, lehenu Inglaterran itzan, gero Ameriketan, Madriden, Amnestian, da semaretan urrut iso, gero eta Montrego errexen ditxuna. Eta niretzat horko ikon ditxenera, bandan jotia, Montrego fugotan dena jokatzea, eta eskamak entzen etxen, ba, Montrego nintza zabaltzea. Anergia, ho? Familia lan askoen dut, nik mundua ikusti alizateko ez. Toen nik sentitzetu obligazioa, mundua mutriko erakusteko. Bizitza non dio lan gitxien dut mutriko nalde igual ez. Nera honetik, Agustina Arrieta izako nemanau, nire Agustina asko horretu faltan. Oposetxo kaskesik izako nemanau, eta beha lan askoen dut mutriko nalde. Eta nire bihurtu ginen, gantzika eta nire gaua itxare. Eta hartzate... Artzesari hau txak kondizio bat egin, eta da, hauntzikak horra adelantado, hauntzikak horra adelantado, hauntzikak horra adelantado, eta mendik eta gertzatzen mutriak, eta egiten bezalgoean, hauntzikun alde, zaituko nahi lan etxen, zuek esateko egunen baten, Mari Jose Maixen zeniak merezizatzen.